Egia esan da, analisi sakona egin ez gero, nik esango nuke egoera honek, egoera kritiko honek, eta ez bakarrik ikusko sozioekonomiko batetik Espainiak bizi duena, oro har, Europan dagoen egoera bai sozioekonomikoa eta bai da politikoa ere, Europa zer izango dan ez dago argi, ia federalizazio prozesu hortan urrats berriak emango dituen, ala apurtuko dan Europako proiektua egitasmoa eta berriz ere, bueno, bi izpairu estatu kenduta hola nukleo-nuklean daudenak erdigunean daude beste guztia, ba, bueno, kutzak bidea topatuko ote duen. Egoera honek aukerak zabaltzen ditu, arriskoak noski, baina aukera oso, oso aproposak zabaltzen ditu ikuspegi soberanista horiek sendotzeko. Eh? Baldin eta ikusiko balute, ba, bueno, benetan, erabakitzeko gaitasun hori gero eta importanteago da gaur egungo munduan. Zenbait elite sozioekonomiko Euskal Herrian praktikan ja hasi dira ja iparraldera edo beste leku batzuetara begiratzen eta ez Espainiara begiratzen, ezta? Eta bueno, Espainiak ja ez du nolabait inongo erakargarritasunik, ez ikuspegi sozioekonomiko, ez kultural, ez politiko, ez marka bezala, en fin, marka Espainia marka famoso hori eta horra daude mekanismo batzuk, eliten interesen kaltetzea ditzen den mekanismo bat, eta hori oso importantea izaten da, desertzio prozesu bat zabaltzen dalako, eta bueno, nazio erekuntza eta esatu erekuntza ibilbidetan oso importantea izaten da. Oraindik zaurunik ez da. Enpresa asko, ba, bueno, edo Perura bidea begira daude, edo Brasilera, edo Venezuelara, beraien salmentak egiteko, eta ez Espainiara, ez Espainiara ezin da ezer saldu, ez da. Karo, prozesu horiek geldoak dira, ez dira egun batetik bestera gertatzen, baina askotan, ba, bueno, izan daiteke edozein tontakeria, eta horrek ba, piztu eta lehertu hor ja mamitzen ari dan beste analize mota bat, ez da. Eta esan, bueno, hemen, soberan daukagu Espainia, ez dugu ezertako behar, eta bueno, gure begirada beste loku batera jarri behar dugu, ezta.